printzesez kontezina. Begira lagun berriekin nago, gustua nago berarekin, ja. Oraintxe bertan bizaldun etorri dira ni salbatzera. Ja. Ni salbatzera. Erantzurrean ni oso ondo tratatzen da. Bere konbidatuak balitz bezalaxe. Oraintxe adibidez baino bere bat adibiat eskatzen beretan. Zerbait agarria du egia. Bidonez gareko kontuak kontatzen dituzten bezain gogorra. Adibidez gisa nonbaiteriko erresuman pentsasko erreginean berezi bat zen, han agintzen zuena. Maribobil eta agentatutakoa kontatuko dizuren Maribobil genio egozkoa zen, genio txarrekoa benetan. Alaba gazte bat zuen, engan zuzena. Alako egun batean, bere alaba eskondu behar zuela bururatu zitzaion. Nik Maribobil naiz, erresumo honetan ni agintzen dut, ez beste inor. Nik enara dut izenan momenteriko printzea. Nik Godofredo printzea nauzue, maitemindu kanamenean oso sentimena. Bere izena Felipe da, eta zalduna ofertak hementsu eta dodetsua analizia. Alaba maitea, baduzu laskontzeko adin pentsatu dut. Nik eskondu baizea. Ez duzu laskondu nahi lotxagabea. Nuski ezetz, nik muntua behar ibili nahi dut. Bai, baina inguruko printze guztiak elkatu dezurekin eskontzeko. Niri gustasuna. Eskonduko zera nahi eta nahi ez. Ados nago baina, nirekin eskonduko dena proba bazengituko beharko dut. Ados da, bihartik aurrera zenar baina kasiko dira etortzen. Gurera honean, inguruko erresumetan printze asko ziren. Gazte zahar afan, bagdar begetari. Tulipandiatik Godofredo printzea. Ere princesa ninguna gaztea. Ene maitea, ladosa dirizu. Printze gaztea, maite minuta duzu. Ene iraino, laguntzitzoa nauzu. Nirekin eskontzeko eskatzen dizu. Ena lazurekin eskontzatik, edozein gauza egingo nuke. Badaki zer eskatu. Azkenean gazta honenez, egon Marrubiak ez zaude. Hori eskatuko diot. Marrubiak ekarri behar dizkidazu. Marrubiak gara honetan. Godofredo printzea gustukorik ezagutzen. Biharamunean Godofredo printzea ezagutzen gazteluan berria. Tulipandiatik Godofredo printzea. Ene princesa Pamposa. Amerikan urraldez. Zarkatu egunoren hemen nago. Eta lortu aldizkidazu. Lortu aldizkidazu? Munduko, hona hemen sasoi honetan munduko Marrubi
Zure gustoko marrubi bakarra esan dago, hau bai, dela nire gustoko marrubi, nire marrubia. Saskibat, enon bertizkidazu nire gustoko marrubia. Munduko marrubi bakarra ziren. Ezingo nahi zurekin ezkondu. Beste printzea ekarri zion engarekin eskontzera, ekarri nahi. Horren Bakangoiako Felipe Printzea ekarri dizut oraingoan. Zaldun hausarte eta gaztean, nire Felipe Printzea. Egin behar duzu nirekin ezkontzea. Oito. Berriro. Oso printza ausarta dela dira. Kendurik ezagutzen, lapuri gabeko printzena egin. Ez, dizut mantzeko zein den bere ahulezia. Erentzurea, zazpiburuko monstro, trolak eta beste izan. Beldu barrik asko menperatu ditu. Bai, nire aberan nagoetzen zagu bat harrapatu behar dizkidaz. Zure benan xagutxo bat dagoena, Azui xagutxo batek beldur ematen argizu. edozein muntrentzeko prest nago baina xagutxorik ez. Eta hau zen printza ausarta aldemendik! Errakorika bai ez berdurna. Gehiago zarru ziren engararekin eskondu nahian. Engarra berri proba banaz